Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur abenduak 28 osteguna 2 elkarrizketa berriekin gatoz. Gabonetan, Gaillarre antzokian izango diren antzerkien ingurukoak. Alde batetik, Patrizia Enerik etorriko da, Pir Gintekin ametxetan izeneko obrari buruz hitz egitera. Beste alde batetik, Iker Bengoetxea izango dugu, Arrain bat bezala izeneko obraren inguruan hitz egitera datorrena. Baina, elkarrizketekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1833an, Maria Cristina Borboikoa erregina ordea Fernando Muñozekin ezkondu zen sekretuan. Urte batzuk geroago, 1908an, lurrikara batek 80.000 hildako eragin zituen Sizilian, Italian. Egun berean, baina 1940an, Bigarren Mundu Gerraren kontestuan, Manchesterrek Alemaniaren airezko erasoa pairatu zuen. Eta bukatzeko, 1983an, Galek Mikel Goikoetxea txapela tirokatu zuen Donibane Loitzunen. 1984ko urtarrilaren batean hil zen zaurien ondorioz Bordelako ospitalean. Aste honetarako agenda ikusiko dugu orain. Hortzegunean mundua pintzatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez. Mutiloako kultur etxean antzerkia. Mundua pintzatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez antzelana eskainiko digute Tanka eta In Extremis antzerki taldeak. Ostiralean Ni eta Nitarrak, Zizur Nagusiko kulturetxean. Gure protagonistari gauza bera gertatzen zaio bizitzarekin, euskalduntasunarekin, helduaroarekin eta maitasunarekin. Saiatzen da ahalik eta ondoen eramaten arrakasta izaten, baina kostatu egiten zaio haien mekanika ulertzea, eta nolabait gauzak aldrebes egiten bukatzen du askotan. Ioldi Beristain aktoreak emakume gazte eta euskaldun baten dramak kontatu ditu, Ni eta Nitarrak antzezlanean. Umorea eta exagerazioa baliatu ditu eguneroko bizimonduaren gorditasuna erakusteko. Arratsaldeko 8etan sarrerak 2 eurotan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gehiengo aurrerakoiak Iruñeko alkatetza berreskuratu du zentsura mozio historiko batekin. Osoko bilkura berezia deitu du gaur arratsaldean. Terrorismoaren biktimei UPNek eman gabe utzi zuen laguntza eta hiriaren ekarpena onartzeko. Cristina Ibarrolak airean utzi du oposizioko zinegotzi gisa izango duen etorkizuna. Argazki nagusian, Asier Martínez, Maria Vicente, Tian Welton, Rosaidi Robles, Ana Carrasco, Asin Kuila eta Roberta Bruni. Titularrean mailako atletismoa. Bihar Nafarroa Arenan 5 proba jokatuko dira Asier Martínezen itzulerarekin. Eskuineko berrietan, batetik, Gaza hiltegi baten kaiola da gaur egun. Diote Lindo Sorianok eta Ola Arafatek. Bestetik, El Columpio Asesino taldeak bere agur birari amaiera emango dio Iruñean. Beheko titularrean, Sánchezek garraio eta elikadura laguntzak luzatuko ditu, baina argi eta gas laguntzak graduatzen ditu. Elektrizitatea eta berokuntza 10% bezarekin hasiko dira 2024an. Bankuei eta energetikoei ezarritako zergak mantenduko ditu. Gobernuko presidenteak onartezintzat jo du oposizioaren irainen maila. Diario de Navarrasen titular nagusian, PSNren eta Bilduren mozioak tentsio politikoaren epizentrora eramango du gaur Iruñak. Iruindarrak eskerrik asko bihotzez. Hau izan da Ibarrolaren agurra. Gaur Cristina Ibarrolaren eta Joseba Asironen aldeko kontzentrazioak. Goiko berrietan, alde batetik, Next etxera itzultzea ez da beti erraza. Beste alde batetik, Iker Benitoren lagapen positiboa. Azkenik, Asier Martínez, berragertzeko gogoz. Eskuineko berrietan, alde batetik, gobernua gasaren eta elektrizitatearen beza igotzen hasi da.
Krisiaren aurkako beste neurri batzuk mantentzen ditu. Hala nola, trenak eta autobusak deskontatzea ohiko bidaiari guztientzat. Bestetik, egitura plazak foru gobernuaren 10% dira oraindik. Behar berezietarako plantillak kanpo sortu ziren, eta 2022an sorkuntza erritmoa jaitsi arren, oraindik 2869 plaza berri egon ziren. Azkenik, Nafarroako autobiko bidesariak 3%an igoko da astelehenetik aurrera. Foru gobernuak estatuko KPI-aren arabera tarifak eguneratzea onartu du eta deskontuak mantentzen ditu. Gara egunkariaren titular nagusian, Sánchezek eta EAJak energien zerga leuntzea adostu dute. Espainiako gobernuak krisiaren aurka luzatutako neurrietan aldaketak sartzen dira energien eta bankuen gaineko zergetan, eta hobariak izango dituzte. Lakua eta Iruña kudeaketaren kontura. Espainiako gobernuak bere garaian onartu zuen bankuen eta energia zerbitzuen mozkinen gaineko zerga leundu egin da orain. EAJak Jaurlaritzarekin ituna egin ostean. Iragarpenak bat egin zuen ministro kontseiluaren bilakaerarekin, iraungintzear dauden ezkutu sozialaren neurriak baloratzeko. Horietako batzuk luzatu egin ziren. Horren azpian, alde batetik teknologia ikasgeletan. Lakuak ez ditu pantailak debekatuko eta gida bat bidaliko du. Beste alde batetik, infernua Gazan. Israelek hildako palestinarren kopurua 21.000 gorakoa da. Argazki nagusian, Jean Michel Badaxagar dugu. Gazteenei nahi nieke dakiguna irakatsi, segi dezaten. Hauek dira bere hitzak. Errezinula kantari diskoa argitara eraman du Jean Michel Badaxagarrek. Tradiziotik jasotako hitz eta doinuak moldatu ditu, Joan Mari Beltran eta Errege Baldaren konplizitatez. Gogoa belaunaldi berrietan jarrita. Arbasoengandik jasotakoa belaunaldi gazteen eskura jartzeko bidean, ahalegin bat. Erdiko berrian, Mileiren motozerrak kalera atera ditu sindikatuak eta gizarte erakundeak. Erakunde sindikal eta sozialak kalera atera ziren atzo Buenos Airesen. Javier Milei ultraren gobernuak abian jarritako larrialdi dekretuaren aurka. Izan ere, Lanaren Konfederazio Orokorrak harrapaketa irrazionala izan zela esan zuen. Neurri arbitrario, antikonstituzional eta kaltegarri ugariekin. Mobilizazio masiboan manifestarien eta polizien arteko talkak izan ziren, baina atxiloketak ere. Goiko berrian, Asironek Iruñeko alkatetza hartzen du eskuin haserrearen aurka. EH Bilduk Iruñeko alkatetza berreskuratuko du gaur, Kristina Ibarrolaren aurkako zentsura mozioak aurrera egin ostean. Izan ere, Ibarrolak bere azken eguna aprobetxatu zuen giroa berotzen jarraitzeko eta Joseba Asironen eta batez ere PSN-ren aurka egiteko. Maria Txibiteren alderdiko zinegotzien aurkako jazarpen eta iraspen kanpainak aurrera jarraitu zuen atzo. Alkateak aldaketa lasaitasunez, errespetuz eta postasunez ospatzeko eskatu zuen. Alkateak aldaketa lasaitasunez, errespetuz eta postasunez ospatzeko eskatu zuen. Berria egunkariaren titular nagusian, argindarraren eta gasaren beza igo egingo du Madrilek urtarriletik aurrera. Eskuineko berrietan, batetik, garraiorako laguntzak beste urtebetez luzatu ditu Espainiako gobernuak. Bestetik, argindarraren gaineko beza 5%tik 10% igoko da, baina berezko 21%tik urrun. Bukatzeko, oinarrizko elikagaien gaineko bezak ezeztatuta segituko du. Argazki nagusian, ikasle batzuk Leioako Txomin Aresti ikastetxean, artxiboko irudi batean. Titularrean, 11-2 hasierako maila dute Euskaran DBH amaitzean. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako LH6ko eta DBH lauko ikasleen ebaluazio diagnostikoak aztertu ditu ISEIek, eta azterketaren arabera, Euskaraz gero eta ikasle gehiago dute hasierako maila. Familiako hizkuntza euskara ez duten 4 ikasleetatik 3 eskola ikastea lortzen dute. Eta etxean euskaraz ari diren 10 ikasleetatik 9 maila hobetzen dute. Euskara hobetzea lortzen ez dutenei erreparatuta, DBH laun 20%ak ikasturteren bat errepikatu dute.
Beheko berrietan, batetik, emisio gutxiko lehen eremuak 2024an sartuko dira indarrean Euskal Herrian Bilbok eta Donostiak jakitera eraman dituzten ibilgailurik kutsagarrienei erdialdean sartzea debekatzeko neurriak. Gazteizek datorren urterako iragarri du araudia. Bestetik, feministen oharra Getxoko udalari. Bukatzeko, eskola erlijiosoetan beste 10 egunez egingo dute greba, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. ELA, LAB, SEILAS, CCOO eta UGT sindikatuek deituta egingo dituzte lanuesteak. Urtarrilean eta otsailean. 2021etik iraungita dagoen lan hitzarmena berritzea dute helburu. Euskal Herria Irratiko titular nagusian, Iruñeko aginte makila hartuko du gaur Joseba Asironek. UPNko Kristina Ibarrolaren aurkako zentsura mozioa aurrera aterako da gaur EH Bildu geroa bai eta Zurekin Nafarroa alderdi aurrerakoiei esker. PSN abestenitu eginen da eta ahalbidetu eginen du udal gobernu berria. Modu horretan, Joseba Asiron abertzalea izanen da berriz Iruñako alkate. 11:30 udaletxeko plazan deitua dago festa alkate berriari babes emateko eta garai berria ospatzeko. Ordu berean, Burgoen plazan UPNek protesta egitera deitu du PSNren traizioaren aurrean. Aldeko berrietan, batetik, OFE musikariak Amorrua EP berria aurkeztu du gurean. Bestetik, Iruñeko energiaren inguruko informazio bulegoa zabalik asteazkenero dagoela dio Josu Alfarok. Bestetik, Iruñeko energien inguruko informazio bulegoa zabalik asteazkenero dagoela dio Josu Alfarok. Kaixo, ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Patrizia Enerizekin gaude, Per Gintekin ametxetan izena daukan obrari buruz hitz egitera datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Nerea oso ongi, oso pozik, hemen egoteagatik. Kontatu iguzu, noiztik zaudete antzerki hau egiten? Estrenatu genuen 2019an, orain dela urte batzuk, eta Beleno Txotorena aktore, testu egile eta narratzailearen ekoizpena da. Bale. Zenbat kideen artean egiten duzue obra? Oholtza gainean, bi pianista aritzen dira pianoa 4 eskutara jotzen, Francesca Crocolino eta Silvia Zukuntza izan ziren hasiera batean, baina Gaiarren Francesca Crocolinok Diana Hierrorekin joko du. Eta gaztelaniazko bertsioan Beleno Txotorena da aktorea eta euskarazko bertsioan ni. Gero beste aldetik gure teknikaria Paco Iglesias da, argiak ere bereak dira, eta diseinu grafiko guztia, atretzoa, jantziak, eszenatokia, eta agertzen diren, proiektatzen diren irudiak ere Beatriz Menendez irudigilearenak dira. Eta horretaz aparte, obraren lehenengo zatian Tom Johnson konpositorearen pieza minimalistak entzungo ditugu eta historiotxoak, eta bigarren zatian gure plater nagusia Per Gint, Henrik Ibsen idazlearen obra bat da, baina entzungo dugun testua Carmen Santonjak egin zuen egokitzapena izango da, aurrei zuzendutako egokitzapena. Eta horretaz aparte, itzulpena Juan Cruz Igerabide euskal idazleak egin zigun, ilusio handia egin zidan zerbait izan zen hori, asko miresten dut Juan Cruz Igerabide idazlea, eta nik uste dut ez dudala inora ahaztuko, uste dut ez guztia esan dudala. Badakigu obra klasiko baten omenez antzezten duzuela, esan duzun bezala. Zergatik hartu zenuten erabaki hori edo nondik dator hori egiteko ideia? Egia esan da,
omenaldia baino, begira, Belen Otsotorena denbora luzea zeraman obra hau eskola kontzertuetan egiten, eta bururatu zitzaion antzerki ikuskizunaren formatoa ematea. Gainera, Eduard Grieg konpositoriaren musika zoragarria iruditzen zitzaion, eta Henrik Ibsen testugilearen testua ere oso interesgarria iruditzen zitzaion, oholtza gainean maitasun erromantikoa zalantzan jartzeko, eta honen inguruan hausnarketa pizteko. Eta ze lekuetan egon zarete hau antzezten? Gaztelaniazko bertsioan, Belen Otsotorena Kolonbiara joan da, pergint egitera, Medellinen egon da, Bogotan, eta Nafarroan hainbat kulturetxetan. Eta euskarazko bertsioan, ezkara Kolonbiara joan, baina Donostiako musika amabostaldian, egon ginen orain dela urte batzuk, eta baluarte txiki zikloan, Iruñan, eta Nafarroko hainbat kulturetxetan. Eguberrietan Gaiarren antzezten egongo zaretela badakigu. Ze ordutegi izango zue, zenbat kostatzen dira sarrerak? Zuk esan bezala, Gaiarre antzokian egongo gara, urtarrilaren 4an, arratsaldeko 6etan, eta nik uste dut sarrerek 8 euro balio dutela. Ze publiko motari bideratua dago obra hau, edo zer adineko publikoari? Gure ikuskizuna 5 urtetik gorako umei eta helduei ere zuzenduta dago. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu honi arreta jartzea. Askotan, emanaldietan haur oso txikiak ikusten ditugu, haientzat pentsatuta ez dauden antzeslanak ikusten, eta noski aspertu egiten dira askotan, eta besteei molestatzen diete. Normala den bezala, gainera. Eta gainera, gurasoek oso gaizki pasatzen dute egoera honetan, eta oholtza gainean gaudenok ere sufritzen dugu. Beraz, mesedez, arreta jarri adinarekin eta garrantzia eman. Horren ondorioz despistatzen zarete? Bai, asko. Kontzentrazioa galtzen dugu, eta, ez da oso komenigarria hori gertatzea. Noiz arte egongo zarete antzezlan hau antzezten? Hori esan da, ez dugu guk erabakiko, baina gure asmoa da alden gehiena egotea. Beraz, gainera Belen Otsotorenak asko zaintzen du espektakuluaren detaile guztiak zaintzen ditu, eta kalitate handiko ikuskizuna da. Beraz. Zure ustetan, obra honek zer helarazi nahi du? Hau da, ze mezu bidali nahi dio ikusleari? Belen Otsotorenak eta nik neuk ere oso garrantzitsua ikusten genuen obra honetan agertzen den maitasun erromantikoa zalantzan jartzea. Obraren protagonista, pergint, gizon arroputza, gezurtia, alferrontzia da, eta beste pertsonak eta gehien batez emakumeak bere helburuak lortzeko erabiltzen dituena. Pentsa, zenolako lotxagabea den. Eta, oso gizon patriarkala da, eta hori oholtza gainean agerian jarri nahi genuen. Zoritxarrez, maitasun erromantikoa oraindik gure gainean daukagu, eta horren eragina sufritzen dugu gehien batez emakumeok. Eta, nik uste dut gehien batez familia artean gero hausnarketa piztea nahi dugu. Eztabaida sortzea, hori gustatuko litzaiguke, lortzen dugun. Eta, ze eragin sor dezake obra honek ikusleengan, mezu horren inguruan?
Beno, eragina hori guk ez dugu gero ikusiko etxeen barruan gertatzen dena, ez dugu ikusiko, baina nik uste dut, adibidez, musika klasikorako gustua garatzen aldu, ipuinak entzuteko gogoa piztu, irudimena landu, eta azken finean arratsalde zoragarri bat pasatzea familia artean, disfrutatzen eta musika zoragarria entzuten. Eta bukatzeko, proiekturen bat daukazue pentsatua etorkizunerako? Beno, momentuz ez, egin ditugun proiektu guztiak egiten eta emanaldiak, ateratzen diren emanaldiak boloak egiten, eta beti ideiak dauzkazu eta gogoak, baina oso asko kostatzen zaigun, denbora asko kostatzen den zerbaita, eta Belen Otxotorenak ere detaile asko jartzen du proiektuetan, eta maitasuna handia, eta ez da egun batetik bestera egiten den zerbait, baizik eta urte batzuen prozesua. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zorte handia izan zuen obrarekin. Eskerrik asko Nerea, ondo izan. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, osteguna, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugariak izango dira eta zerua hodeitsu egongo da. Eguerditik aurrera, behe-hodei batzuk ere agertuko dira eta arratsaldean baliteke han-hemenka euri txikia egitea. Hegoaldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin egunaren hasieran. Hego haizea ahulago ibiliko denez eta zerua hodeitsuago egongo denez, Kantauri isurialdeko temperatura maksimoak 2-3 gradu baxuagoak izango dira. Mediterraneo isurialdeko altuenek berdintsu jarraituko dute. Bihar, ostirala, zerua lainotuta eta temperatura maila berdintsuan. Hodeitza trinkoagoa izango da eta egunaren bigarren partean baliteke han-hemenka euri zarrastaren bat botatzea, gauza gutxi. Haizea hegotik ibiliko da, baina ahulago eta arratsaldean mendebal ukitua hartuko du. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik espero, baina minimoak barnealdean graduren bat gorago geldituko dira eta ez du izotzik egingo. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Iker Bengoetxearekin gaude, arrain bat bezala izeneko antzerkiari buruz hitz egingo diguna. Kaixo Iker, zer moduz? Kaixo, egun on, zer moduz? Kontatu iguzu pixka bat, nola sortu zen obra hau? Obra hau Producciones Maestras konpainiak taularatutako obra bat da. Orduan, ni aktore bezala nabil euskarazko bertsioan, eta orduan, hasieraren sorrerari buruz ezin dizuet asko esan, izan ere, zuzendariak berak, Ana Maestro Juanek, bere buruan izandako gaia zelako, eta hau noiz sortu zen bere buruan idazten hasteko hori nik ez dakit. Nik dakidana da, ja nirekin harremanetan jarri zirenean, eta honetan lanean hasi ginenean, hasiera batean, lana honekin aurrera egingo zutela aipatu zidaten 2023 urtearen hasieran, eta gero ja irailak aldera edo ensaiatzen hasi ginen eta pixkanaka taularatzen. Baina bere buruan noiz hasiko zen, igual aurrek urtean, 22an nik uste. Eta zenbat pertsonen artean antzezten duzue? Taula gainean 2 pertsona gaude, 2 aktore gaude, Patxi Larrea eta ni neu euskarazko bertsioan eta gaztelaniazko bertsioan Angel García Moneo.
Gero egia da, lantaldea handiagoa dela, ze horre beti bezala teknikariak daude, argiak, soinua, gero parte hartu duten beste batzuk bestelako gauzak egiten, musika, jantziak, baina taulan berez bi pertsona gaude. Suposatzen dut aurretik egin duzuela antzerki hau, nondik mugitu zarete, non egin duzue? Esan dezakegu ia estreinatu berria dagola, Antsoainen egin zen estreinaldia urrian, bai gaztelaniaz, bai euskaraz ere, oainen nago seguru zein asteburutan izan zen, baina bueno, urriaren erdian edo estreinatu zen Antsoainen. Eta hasi gara pixkanaka mugitzen, adibidez, aste honetan bertan egon gara Tafallako kulturgunean, eta orain Gaiarre antzokian egongo gara, urtarrilaren 3an, eta gero espero dugu bestelako hainbat guneetan egotea, bai Nafarroako guneetan, baita Euskadi mailako Euskal Herrian barna dauden bestelako kulturretxetan eta halako tokietan, baina bueno, momentuz, estreinatu berria dagoenez, bizpahiru emanaldi edo izan ditugu. Zein da obrarekin ikusleari bidali nahi diozuen edo diozunzuk mezua? Bueno, nik berez, igual, idazleak, edo kasu honetan idazle eta zuzendariak bidali nahi duen mezuari heldu behar dio, eta aktore bezala, azken finean, kontua ez da nik mezu berezi bat eman nahi izatea eta beraiek beste bat, baizik eta ondo ulertzea autoreak zer kontatu nahi izan duen, eta horren arabera antzezpena egitea. Kasu honetan, obra berezia da, naiz eta umei zuzendutako lana izan, edo familiarra izan, atzean jorratzen duen gaia, nolabaiteko gaixotasun baten inguruan gertatu daitezken gauzak adierazi nahi ditu, memoria edo oroimena nola galdu daitekeen, edo pertsona batzuk nola gertatzen zaien galdu egiten dutela, eta horri buruz zerbait kontatu nahi da, ez da gaixotasuna espreski aipatzen, baina bueno, demagun dementzia bat, demagun Alzheimerra, demagun, horren inguruko gogoeta bat da, eta nola, gauza hauek sufritzen dituzten pertsonak jarraitzen izaten direla, eta bizi daitezkela naiz eta haien bizitzan aldaketa nabarmen eta sakon bat gertatzen ari den. Baina, pixkat horri buruzko lana da. Vale. Eta gaixotasun horren inguruan hitz egiten duen obra izan da, eta gero aurrei bideratutako obra bat izan da, nola moldatzen duzu zure antzezteko modua, horiei obra ulertarazteko eta beraiekin konektatzeko, nola egiten duzu? Bale, egia da nahiko obra, gaia sakona da, baina obra nahiko poetikoa da, orduan, nire kasuan bi aktore gaude taula gainean, eta batez ere testua nik jasotzen dut, edo nik jasaten dut, eta beste aktoreak batez ere keinu edo antzerkia egiten du, mugimendua batez ere. Orduan, egia da niri tokatzen zaidala nonbait mezuak eta testua bidaltzea, eta horrena, umei nola huelarazi, ez da, nola esango nuke, ez da umeentzako ohiko obra bat, ez diegu umei hitz egin nahi, ez dakit, tontoak izango balira bezala, ze ez dira, orduan, nahiko normal hitz egiten da, egia da, testuak baduela bere pisu poetikoa, baina ez diegu hitz egiten pertsona bereziak izango balira bezala, baizik eta, beste, nik adibidez pentsatzen dut, naiz eta familiarra edo umei zuzendutako obra dela esaten den, edo esaten dugun, nik uste dut helduek ere eta gurasoek ere disfrutatzeko aukera dutela, ze azken finean hitz egiteko modua, gaia jorratzeko modua berdina da, bai batzuentzat eta bai besteentzat ere. Zuretzat, aktore moduan zein izan da obra honekiko izan duzun erronkarik esanguratsuena?
Ba, agian erritmoa, esango nuke. Erritmoa edo lanaren tempoa. Ze zuzendariak oso garbi zeukan oso tempo lasaia nahizuela, oso erritmo lasaia nahizuela, eta aktore bezala batzuetan testuari heltzen diogu gure erritmo propioa emanez, ni nahiko pertsona bixia naiz, edo, bueno, erritmo markatua duen pertsona bat, eta berak nahi zuen oso erritmo lasaia, eta keinuak erabilita, eta egia da, aktore bezala horri erantzutea, hasiera batean kostatzen zitzaidala. Uste dut lortu dugula, baina bueno, hori gero ikusleek esan beharko dute. Ze espero duzu umeek obra honekin ikastea? Ez dakit ikastea izango litzateken hitz egokiena, edo bai ez dakit ikastea, ulertzea, edo, bueno, ziur hor gerturatu diren batzuk bizi izan dituztela, edo bizitzen ari dira halako uneren bat, familian norbait halako gaixotasun bat jasatzen edo bizitzen ari dela, eta nonbait honen bidez ulertzea edo gertukoa sentitzea, eta gertatu ez pazaie, gehienoi bezala, ziurrenik edo ala espero dugu behintzat, behintzat jakitea, balako gauza gertatzen direla tamalez, eta nonbait ulertu behar direla, eta pertsona horien alboan egon behar garela, eta batzuetan haiekin bidea egin, eta haien inguruan ondo egon, eta gauzak ondo ulertu, ni pentsatzen dut umen, eta baita ez bakarrik umen, guztiontzat zaila da, halako pertsona bat gertu daukagunean sentitzea edo somatzea, igual egun batean ez zaituela ezagutzen, edo ez dituela gauzak gogoratzen, eta zaila da hori aurrera eramaten, eta hori onartzen, baina, pixka bat, onartzea, azken finean gaixotasun bat dela, eta alboan egon behar dugula, aldugun moduan behintzat. Ikusi dugu poesia bisuala eta musika oso garrantzitsuak direla obra honetan. Nola integratzen dira elementu hauek obran? Bai, musika aldetik musika Gorka Pastorrek egindako musika da. Badauka nolabaiteko leitmotiv edo melodia, obra guztian zehar dagoen melodia bat, modu ezberdinetan azaltzen dena, instrumentu ezberdinekin, edo egoera horretan ikusten, edo une horretan ikusten ari den eskenari egokitutako tempoan, erritmoan, eta musika oso garrantzitsua da, oso ondo laguntzen duelako pertsona honi gertatzen zaiona, une bakoitzean. Eta poesia bisualari dagokionez, eskutatik doaz bi gauzak, argiak ere oso landuta daude, eta musikarekin batera joaten da aldi berean, esan dizuedan bezala nire taulan nirekin dagoen beste aktoreak, Patxik, nolabaiteko mugimendu antzerkia egiten du, eta oso lagunduta dago bere lan egiteko modua, bai musikarekin, bai argiarekin, konglomeratu edo ez dakit nola esan guzti honekin. Badakigu Eguberrietan Gaiarren egongo zaretela antzerkia honen obra egiten. Ze egunetan izango da, ze ordutegea izango du, eta zenbat balioko dute sarrerek? Urtarrilaren 3an egongo gara Gaiarre antzokian, euskarazko bertsioa egiten. Ordua arratsaldeko 6etan izango da, eta prezioa uste dut 8 euroan erosi daitezkela sarrerak. Horixe. 3an, ez dakit 3a asteko ze egun den, ze ja ez dakit ze egunetan bizi naizen ere, baina 3an, bai. 3an, 6etan 8 euro. Eta bukatzeko, zuk aktore moduan ze plan dituzu etorkizunerako? Bueno, egia danik gaur egun beste lan bat ere badaukadala, eta orduan tartekatzen nabil nire aktore lanak tartekatzen ditut nire beste lan batekin, eta gero ahots aktore gisa ere, ni ere bikoiztailea naiz,
Eta orduan, ahotsak jartzen ditute halako publizitatean, edo bikoizketan, edo halakoetan, orduan, aktore bezala halako lanak ere egiten ari naiz. Badaukat estudio txiki bat, eta bertan halako lanak egiten ditut. Eta soilik antzerkiaz hitz egiten badugu, egia esan orain lan honetan nabil, eta momentuz, baditut hor beste gauza batzuk aktore bezala, baina aktore aurkezle, orkestrarekin egin beharreko ipuin batzuetan hor partaidetza bat izango dut. Duela gutxi egin nuen Nafarroako Orkestra Sinfonikoarekin Pedro y el Lobo, Pedro eta Otxoa ipuinaren aurkezpen edo halako moduko bat, eta hori ere datorren urtean berriz ere egingo da, eta orduan horiek egingo ditut. Eta obra honetan ateratzen zaizkigun emanaldi guztiak, espero dut asko izatea, eta niri dagokidanez, hoietako batzuk edo asko euskaraz izan daitezela. Horrela horreren egongo naiz lanean. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteagatik, eta zorte handia izan zure antzerkiarekin. Mila esker zuei tokia egiteagatik, eta urte berrion, egu berrion, gauza guzti horiek, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, agur, ondo izan. Bale, aio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.